Venga. Kaixo guztioi, ongi etorri lehen gizakien garaira. Gu lehen gizakia gara. Orain dela 2 milioi urte bizi ginen. Tximin arantza daukagu eta iletsua gara. Hasieran denbora asko ematen genuen zuhaitzetan, horregatik beso luzeak eta hanka motzak geneuzkan. Eta orain lurrean gabiltzaten tetente jarrita janketan horrelezko aliberri ditugu tresnak egiteko. Nomada gara, hau da, leku batetik bestera ibiltzen gara janariaren bila. Kobazulo eta itxuroetan bizi gara. Kobazuloak harriz egineko zulo, naturalak dira, ilunak handia, zabalak eta hotzak dira. Ura oso garrantzitsua denez ibaietatik hurbil ibiltzen gara. Geroago, nekazariak eta abeltzainak bihurtuko gara. Leku finko batetan gelditu eta txabolak egiten hasiko gara. Lehen gizakiaren asmakizun nagusienetariko bat sua da. Sua gauza askotarako erabiltzen dugu. Argia moteko, sukaldatzeko, berotzeko eta animaliak osatzeko batez ere. Suak azalera zikitu genuen, tximista baten gauzizte zuaitz baten, eta zuaitz zuaktu zuen. Eixan guk armatutako tresnak erabiltzen ditugu lantzak, kartuak, gaizak eta aizkorak. Armak egiteko harri berezi bat erabiltzen dugu. Zuharria, harri hau, hondartzetan eta ibaietan aurkitzen da. Zuharrizko lanak, hankarak, zarrak, larruak kentzen dio, eizari erratzerrak. Gu larrua lantzen ari gara. Tresna berezek dauzkagu larrua lantzeko. Larruarekin arropa egiten ditugu, hezurrekin eta animalien hortzekin apaingarriak osatzen ditu. Arropako txutiko abasteko erabiltzen ditugu. Ziria, zulakaitza, larruz gozonekoa, neguti zabakaitza. Badakizue zer jaten dugun lehen gizakiok? Bai izan lortzen duguna eta arrantzatzen duguna. Baita ere biltzen ditugu fintuak, perretxikoak, masustak, intxaurrak eta urretak. Harriz, aizkorekin, irriki eta kanka, ogera zapitu eta demorean bana. Marrazkiak egiten ditugu kobazulo barruan, bisontek zaldiak eta honeia marrazten ditugu, baita gure esku eta giza gorputz ere. Eko leku askatan daude marroak, Afrikan, Amerikan, Europan eta Asian ere. Euskal Herrian ere markok topatu aldera. Ekain eta Santa Maminen adibidez. Alizateko animaliak estatu egiten ditugu. Gu estariak gara eta izenaten gara, tandetan antolatzen gara. Animaliantiak katrapatzeko trampak egiten ditu. Zulo handi bat egiten du. Zulo hori abar eta hostoekin estaltzen dugu. Zuloaren aurrean janzten gara.
Zarata handia ginez bat tentsioa egiten dugu zulora kartzen. Zulo barura lortzean hil egiten ditugu. Esaten ditugun animaliak oraino zoldiak, mamutak eta bisonteak dira. Animaliaren zati guztiak aprobetatzen dira. Arabia jateko zurretrenak eta painarrek egiteko larrua jantzeko. Izartu bisonteak, Ni mamuta naiz. Mamutak aintzinezko animaliak ziren. Elefante baten antza zeukaten, baina handiagoak eta iletsuak ziren, desagertu egin ziren. Ni bisontea naiz. Bisonteak aintzineko animaliak ziren. Belarjardeak ziren eta handiak ziren. Urki,